pagatzen. Eta hirugarren kaletik Donostiarra Lagunak da Estropada buru. Hiru segundora Iraika, 4 segundora Zumaia eta 10 segundora Izuntza. Proa de regata para Donostiarra Lagunak a 600 metros de la Ciaboga con 3 segundos de ventaja sobre Iraika, 4 sobre Zumaia y 11 sobre Izuntza. Laguntzia ja kanpoko aldean, luze erdia pasauta ja, 500 metro Ziaboga hartzeko, eta Donostiarra Lagunak hirugarren kaletik Estropada buru. Hiru segundo Iraikari, 6 segundo, 8 segundo Zumaiari eta 15 segundo Izuntzari, 450 metros pasando Ziaboga. 3 segundos la diferencia entre Donostiarra Lagunak y Iraika, 8 segundos a Zumaia y 15 a Izuntza cuando quedan menos de 400 metros para tomar la Ziaboga. Pronostikoak betetzen, Donostiarra Lagunak da txanda honetako burua. 4 segundo honetan Iraikari, 10 Zumaiari eta 18 Izuntzari. 200 metro eskaxa Ziabogentzat. Zumaia estriborrek bota da eta lehenengo kaletik dijoa pixkat zuzendu beharko du baliza hartzeko, baina diferentzia ematen dena Izuntzari edo kalterik egiten. Eta denborak une batetik bestea anoro ditugu. Bost berrogeita lau Donostiarra Lagunak, 6-0 Iraika, 6-0 Zumaia, 6-20 Izuntza. 5-54 para Donostiarra Lagunak, 6-0 para Iraika, 6-08 para Zumaia, 6-20 para Izuntza. Son los tiempos de la Ziaboga en esta primera tanda. Ikusten ditugu, ja, nazkailan puntara, Donostiarrak argi eta garbi Estropada buru, bigarren tokia Errendeiko Neskaintza, hirugarren tokia Zumaiarrentzat eta Estropadisten lekitarra. Proa de regata para Donostiarra Lagunak, con el segundo puesto para Iraika, tercera posición para Zumaia y la cuarta posición para Izuntza. Hay una diferencia Donostiarra con este marco. 90 segundos va Zumaia eta 90 Izuntza. Zortziren da berrogei metro gelditzen duen Estropada bukatzen. Usten ditugu, jantaian puntatik oso berretu.
eta esango dute danok bota direla. Bago taldea eta hemengo espiloiatik oso hartu bukatuko dutela. Hemengo duten nahi Aziu zurea itare bai Ta zendo zelan dihua Zure bufanda txuria Lauteia gainean Ilargia erdian Eta zuztuzu Gorutz begira Zure kei eskuetan Putzara bat egin putz Nere gana etorriko da Ta berriz izango gara Zoriontsu Edo zein erriko kaixetan Goxo, goxo, kanta egin nazu Benitoren Maria Solt Benitoren Maria Solt Negarrik ez egin txuri zaude tamalkoak Zure koloreak entzen dute Lauteiatu gainean Ilargia erdian Eta zuzuzu Gorutz begira Zure kei eskuetan Putzara bat egin putz Nere gana etorriko da Ta berriz izango gara Zoriontsu Edo zein erriko kaixetan Oh, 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 no Oh, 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 Edo zein erriko kaixetan Erriko kaixetan Oh, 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 no, no, no Oh, oh, oh Minuto batzutan hasiko da bigarren txanda. Txalo ondiba Zumaiarentzat ere. Bigarren toki egin dute. Eta arraunik honeska, mesedez, gelituko utzeo, bigarren txanda hasia ete. Mesedez, ontzia, gerturatu zaitezte gerterara. Ondarri, leheneko kaletik, Ondarri bigarren kaletik, Orio hirugarren kaletik eta Kaiku laugarren kaletik. Gerturatu zaitezte irteera.
Ez dira betiko garaionenak, azken finean gizaki utxagara. Barearen ostean datore gaitza, uda berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabean, ta orain ezin utzi izan ginana. Rutinaren morroiak bihurtu gara, maitia lehen baino lehen aska gaiteza. Ez dizut dara inoiz gezurrik esan eta zaude zigur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Zan, zararam, zan, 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 zararam, zan, zararam, zan, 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 zararam. Bai, zindagizut, ez dizut dara inoiz gezurrik esan eta zaude zigur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ondarentzat, orkaikurentzat bakarruta, laugarren tokia ondarentzat. Tercer puesto para Kaiku, cuarta posición para Ondarroa. Kilómetros y avanzar. Ezko paragurua horretan beste elektrofonoa da, 6 segundora Ondarrei, 15 segundora Kaiku, 23 segundora Ondarroa.
Minuto terdi gutxi gora bera Ziaboga hartuko dute, aproximadamente minuto y medio para quemar la Ziaboga. Recordamos que en la categoría femenina las regatas son a 2 largos y una única Ziaboga. Sortzi segundo une honetan, Orio eta Ondarribia Martí, 17 segundora koitu, 25 segundora ondarroa. Eta konparatila ematen duena une honetan GPS-a arraunlagunak eta Orion artean, esango genuke une honetan arraundi joala segundo bat aurretik Orio Rodaldi. GPS hori markatzen dugu. Hala ere, itxaron dugu pixka Ziabogatan denbora finalagakoa enkitzeko. 9 segundo Orio eta Ondarribia hartu, eta euskaraz komentatu dudan modun, el GPS indica que Arraun Lagunak va 15 segundos por delante de Orio en este momento de la regata. 200 metros para la Ziaboga, 9 segundos a Ondarribia, 22 a Keiku y 31 a Ondarroa es la diferencia que tiene Orio en estos momentos. Este ikusiko dugu nola Ziaboga hartzen duten laguntzia. Horreta plakia Ziabogatik oso hartu. Horreta plakia Ziabogatik oso hartu. Sartu ondo! Bostarroa egin bajaun bere Ziabogan, eta ikusten dugu horretarrak, arraitikia zartuta. Zaitu, 27 segundora, eta horren kontatu da. ¿Tienes ahorita la otra? No. Ya, ondako bere, 94 segundora. Urungo hartu bestea, ezan egin bidea emango ditugu. Orio 606 Ondarribi, 6:22 Keiku, 6:29 Ondarroa. 5:54 Orio, 6:06 Ondarribi, 6:22 Keiku, 6:39 Ondarroa. El tiempo, los tiempos de Ziaboga completando las dos tandas. Orio y Arraun Lagunak han marcado el mejor tiempo, la tercera posición sería para Ibaica y la cuarta para Ondarribi. Ahora vamos a ver qué es lo que pasa en la vuelta, porque ahora la ligera impresión que se han levantado un pelín más de viento en esta segunda tanda, que ahora las tripulaciones a lo largo de la vida pueden favorecerles a la Koloretako ametsa esna nagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean, saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka haile ertzera doa, elkarrekin hankaz gora buruz bera jartzean, tunelean sartu eta irrintzika atzean, pitxilorekin putxera egin dizudanean, begietara begira hause nahi dizut esan. Maite zaitut, maite zaitut, pilla, pilla, pilla patata tortilla. Maite zaitut, maite zaitut, ilargiraino eta buelta maite zaitut. Begietako dizdira, irribarrea hoan ezin ditut
izkutatu zu ikusitakoan, hanka eta eskuetan, gorputzean dardara, nire bihotza taupaka, ailertzera doan elkarrekin hortza darra. Margotu dugunean ispiluan nire izena, idatzi duzunean irratia piztu eta doinu hau entzutean, begietara begira, hausen nahi dizut esan. Maite zaitut, maite zaitut, pilla, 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite zaitut, ilargiraino eta buelta maite zaitut. Orio, amar berrogeita hamasei, hamaika euro bat, iraika hogeita hiru, hondarribi hogeita lau, Zumaia hogeita hamasei, Kaiku berrogeita bederatzi, Izuntza berrogeita lau, eta Ondarroa
Qué bien.